Eta orain, inguruan dugun baina behar bezain beste ezagutzen ez dugun errealitate bati begira jarriko gara, transexualitatea. Aurre iritziak eta buruan ditugun ideiak hausten saiatuko gara, eta istorio zehatz baten bitartez egingo dugu. Mikele Grande Uharteko Gaztearen istorioaren bitartez. Izan ere, gaur gurekin dugu Mikele. Egunon, Mikele, zer moduz? Kaixo, ongi, bai, hemen. Bueno, asko eskertzen dizugu gurera etortzea zure bizipenei eta zure prozesuari buruz hitz egitera. Eta bueno, entzuleei esango diegu Mikele Grande beste gauza askoren artean transexuala dela, eta bere historia berezia dela. Izan ere, beti izan du ingurukoen babesa, eta modu positiboan bizi izan du prozesua. Eta orain, Ekine Etxeberria zinemagilea Mikeleri begira jarri da dokumental batean, bere egunerokoa erakusteko, eta gazte hauen historia, positiboa izan daitekela erakusteko. Eta gaur berarekin, Mikelerekin ezagutuko dugu dokumentalean erakusten dena bere historioa. Bueno, Mikele, Ekine Etxeberria Mikele dokumentalaren egilea ezaguna zenuen aldez aurretik, ez? Bai, Uhartetik noski beti, herri txikietan begibiztaz, guztiok ezagutzen gara ez, eta ni Ekine bai ezagutzen nuen, eta, bera ezagutzen zuen. Eta, gero, bera, ikasi zuen zinema Bartzelonan, Eskak unibertsitatean, eta noski, bera joan zenean, nik oraindik ez nuen egin, nik trantsizioa izenarekin ezagutzen duan prozesu hori, ez, transexualitatearen prozesu hori. Eta berak ez zuen hori ezagutzen. Eta egun batean, Uhartera bueltatu zen, ikusi zuen, eta bere amak asaldu egin zion, begira, hau gertatu da, orain Mikele deitzen da, ez. Eta orduan ikusi zuen hau oso historia polita zela bere proiektu batean plasmatzeko, ez? Eta berak garai horretan uste dut bigarren kurtsoan zegoela, eta esan zion bere irakasle bati proiektu hau egin nahi zuela urte horretan. Eta esan zion bere irakasle batek, ez, utzi hau zure proiektu, azkeneko proiekturako, ez? Bai, hori. Eta baietan zuen, eta gero proposatu egin zuen, eta nik noski baietan nion. Eta okerraz banago, orain dela 2 uda, edo 3 uda? Hiru. Orain dela 3 uda, egun batzuk igaro zituen zurekin zure egunerokoa filmatzen, ez? Bai, egon genien, uda osoan zehar, lehenik grabatu genuen kurtsoa amaierako egun hori, hor klasean eta bar, nire lagunekin, eta gero, udan zehar, nola izan zen nire bizitza, nire lagunekin, nire familiarekin eta bar. Eta, etortzen zen jabetero aste bat edo 2 aste, eta hor, grabatzen genuen, eta bar, eta lagunekin, eta oso ongi, gainera. Eta egun horietan jasotako irudiekin sortu du Mikele izeneko dokumentala orain estreinatzen ari dena. Eta orain, traileraren zatitxo bat entzungo dugu. Cuando veía esa serie de Disney Channel o esas series en las que todas las protagonistas eran súper guapas, súper divertidas y siempre casi todas tenían 16, yo quería tener 16. No se me da pena como dejar de decir, joder, no quiero ser adulta, no quiero seguir siendo como una niña. Mira, Lita. Está, mira. 16 urte izan nahi zenituela, momentu horretan 16 urte zenituen, ez? Bai, 15 eta justo hau da horretan, 16 beten dituen. Ja, denbora pasada, orain ezberdin begiratuko duzu hori guztia, ez? Bai, ezberdin oso txikia ikusten naiz gainera, eta hor evoluzio bat ikusi da, ez, gainera. Bai, noski. Eta dokumentala hainbat tokitan aurkeztu duzue jada, festival batzuetan, eta ekainas-hasieran Iruñean ere aurkeztu zenuten. Bai. Oraindik ezin dugu gure etxeetan ikusi, baina laster ikusi ahal izango dugu. Eta hemen zaitugunez, Mikele aprobetxatuko dugu zu eta zure historioa hobeto ezagutzeko. Ados? Konta iguzu, nor da Mikele Grande? Ni beti berdina esaten dut. Mikele, gaur egun 19 urte dituen neska bat da, zinema pila bat gustatzen zaiona, bere gustuak, hobiak eta beldurrak dituena, ez? Eta definitzen duen hainbat gauzen artean, ez? Transexuala dela ere, aipatu behar dugu kasu honetan, ez? Baina oso garrantzitsua ikusten dut hau
kualitate txiki bat bezala ikustea, eta ez definizio oso bat bezala. Ni transexuala naiz, baino beste hainbat gauza ere, ez? Eta hori oso garrantzitsua ikusten dut, ez ikustea bakarrik hori, ez? Beraz, zuk beti argi izan duzu neska transexuala zinela, baina hori baino asko gauza gehiago zinela, ez? Bai, beti danik gainera. Dena den, Mikele zu jaio zinenean, hori, sexu bat ezarri zuten, baina zuk azkarriakin zenuen hori ez zela zuzena zu neska bat zinela, ez? Bai, gainera, jendeak beti galdera egiten dit, ez? Noiz konturatu zinen, ez? Nik ez dut inoiz horrelako txipaldaketa izan edo nire bizitzan zehar, ni beti da nik jakin dut neska bat naizela, eta beti esaten dut, niri horri galdetzen didan norbait, zu nola, jakin zenuen neskado mutil bat zinela, ni berdina, prozesu berdina pasan nuen nire garunean. Izan ere prozesu hau pasatzen ez duen pertsona bati ez zaio galdetzen, nola konturatu zinen ez? Noski ez zaio, baino guri bai. Eta ze momentutan erabaki zenuen gurasoekin hitz egin behar zenuela honetaz? Ni oso txikitatik beti kaleratzen nuen, ez? Ni neska bat nintzela, ni ez nuela ulertzen ez, zergatik mutil bat bezala deitzen nindutela, ni neska bat nintzela eta ez nuen hori ulertzen. Eta eskenean, gero ja 12 urte nituenean, nire gurasoek, hasiera batean hori pasa behar zela usten zuten, etapa bat zela edo fase bat, baino ikusi zuten ez zela pasatzen. Eta orduan ni askenean, nire amari deitu nion, nire logelara joateko eta bertan esan nion, begira ni ez dut neska bat izan nahi, ni neska bat naiz, ni neska bat sentitzen naiz. Eta hor nire ama txipaldaketa izan zuela, eta nire aitari baita bazekiela kontatu genion, eta gero prozesuarekin hasi ginen soziala, eta gero medikoa edo horrela ditzen dena. Eta suposatzen dut, gurasoei ere zentzu batean edo bestean pixkat kostatuko zitzaiela hau ez, baina oso ongi erantzun zuten zurekin, ez? Bai, oso ondo erantzun zuten, gainera, baita pixko bat espero zuten, ez? Bai, nire amak baita esaten zuen, galdetzen zian, baina neska bat izan nahi duzu, txikitatik, edo neska bat sentitzen zara. Baina ikusten zuen horrelako bide bat hartu behar nuela, ez? Igual, hasiera batean, pentsatzen zutela, topiko edo estereotipoen ondorioz, mutil gehi bat izan behar nintzela edo, baina, esen kasua izan. Eta zuk aizpa txiki bat duzu, ez? Bai. Berak oso erraz ulertu zuen hau guztia, ez? Bai, noski, bera txikitatik bizi izan du, eta nik beti izaten dut, txikitatik bizitzea naturaltasun osoz, da hezkuntzaren gakoan, niretzat behintzat, ez? Hori txikiek naturaltasun osoz ikustea, azkenean ez dute prejuiziorik sortuko. Claro. Beraz, oro aurreko beulertzen dute edo errazago, ez? Bai, errazago askoz. Eta ez da hori guzten, baino errazago. Eta ze momentutan nola erabaki zenuen zure realitatea kanpora ateratzea, eskolara, kalera, lagun artera? Nire amari izan nionean, gero nire familiari, nire gortuko familiari esan genion eta gero lagunei, baina nire lagunek adibidez bazekiten gehienok, hori normaltasun osoz ikusi zuten, gero klasean esan nuen ere, baina hori nik esan nuen, nire gurasoek irakaslei eta barrekoei, zuzendariari eta eta nik klasekidei, eta aterarintzen pizarrara, eta esan nuen, ni ez naiz Mikel, ni Mikele naiz. Eta ulertu zuten primeran, batzuk bazekiten gurasoekin hitz egin zuten eta gero herriak ere azkenean jakin egin zuen eta oso prozesu polita izan zen niretzat. Ausarta zara beraz, ez? Klase aurrean ateratzeko eta kontatzeko. Noski hau, nik ez naiz ausarta askotan bezala konsideratzen, ez? Pentsatzen dut ni nahiko komien artean, ez, bide erraza izan dut, niri babesa eman didate, bai nire lagunek, bai familiak, bai hezkuntza arloan ere, eta ni laguntza horrekin azkenean azaleratu egin dut guzti hau, ez, baina gero beste hainbat pertsona daude, horrelako laguntzak jasotzen ez dituztenak, eta aurrera jarraitzen dutenak, ez, eta hori niri bai ausarta iruditzen zaidala, eske
nahiko gogorra izaten da batzutan. Eta beldurra sentitu zenuen urratsa hau egiterakoan. Bai, noski, beti, beldurra sentitzen duzu, ez? Nola hartuko du jendeak eta barreko. Baino azkenean, naturaltasun osoz hartu zuen, eta ni, naturaltasun osoz eraman nuen. Eta jazta. Eta Mikele dokumentalaren trailean ikus dezakegun moduan, kriston harreman ona duzu zure lagunekin, ez? Babes garrantzitsu bat izan. Bai. Gainera, niretzat, oso babes handia suposatu indute guztiek gainera, nire lagunak, nire kuadriako lagunak noski, eta gero, nire klasekideak ere, nire, bestain bat lagun batzuk oso lagun onak direla. Eta, baino kuriosoa da ez dute beti bazekiten. Hau da, nik esan nuen, noski prozesu bat pasagin nuen, baino haiek bazekiten. Eta bazekiten nola tratatu baita ere. Eta oso polita izan zen gainera. Beraz, prozesua nolabait naturala izan zen? Bai, guztiz. Eta eskolan adibidez, lanketarik egin zenuten gaiaren inguruan? Eskolan, esan behar dut ez honekin lotuta, baino normala edo ohikoa izaten den bezala, sexologo bat etorri zen, horri 6. mailan edo horrela, eta, sexualitatearen eta dibertsitate sexualaren hainbat gai azaldu zigun, baino ez transexualitatea. Hau da, aipatu zuela, baino ez zuen ia ezer esan. Eta homosexualitatea baino ere nahiko gutxi. Hau da, normalean, orain ja hobetzen ari da, baino zoritzarrez, horrelako klaseetan soilik ikasten dugu nola dira harreman heterosexualak eta neska mutila, nola babestu behar garen, hori nahiko garrantzitua dela ere. Eta, ez gehiagorik, hau da, nahiko informazio falta. Eta zuk zer sentitzen zenuen adibidez, esaten zizuetenean, mutilak zirela genital zehatz batzuk zituztenak eta neskak besteak zituztenak. Zuk nola bizi zenuen hori entzutean? Ez nuen ulertzen eta gainera nahiko impotentzia handiarekin. Gainera noski, txikian nintzenean, ni neska bat nintzela esaten nuenean, esaten zidaten ezin zara neska bat izan, zakia daukazu eta mutil bat zara. Noski, eta orduan ni diskurtso aldatu nuen eta esaten nuen orduan neska bat izan nahi nintzela. Baina noski, neska bat nintzen kasu honetan. Baina, hori nahiko impotentzia handiarekin. Eta esango zenuke hezkuntza aldatzea beharrezkoa dela zu bezalako pertsonen bidea erraza izateko. Bai, funtsezkoa. Aldatzen ari da eta zorionez, baino oraindik bidea gelditzen da eta baino funtsezkoa da hezkuntza. Eta batez ere txikiei horrelako gauzak erakustea eta naturaltasunez bizitzea baita. Eta Ekinetxe Berriak, dokumentalaren zuzendariak, hemen Euskal Herria Irratian esan zuen dokumentalean islatu nahi izan duela nola gazte transexual baten esperientzia ez duen zertan beti negatiboa izan ere bazuk beti aipatu dugun moduan babesa izan duzu, laguntza izan duzu eta maitasuna izan duzu. Hori funtseskoa izan da, ez zuretzako? Bai, niretzat, nire garapenarentzat funtseskoa izan da, baita prozesuarentzat eta noski askotan ez pertsona transexual baten bizitza pentsatzen dugunean edo nahiko drama handia dagoela uste dugu edo baita oso historia gogorra eta maltzurra izan dela pentsatzen dugu ez. Baina aldi berean Ekinek ikusi zuen hemen beste historia bat kontatu alzuela ez eta jendeari nola esperantza txiki bat eman zuen, hau da ez duzu zertan hau bizi behar transexuala bazara ez, beste bide batzuk daude eta beste hainbat modu ere. Orduan nahiko polita izan zen hori ikustea. Baina, aipatzen duzun moduan, zuk babes handia izan duzu eta horrek asko erraztu dizu bidea, baina gazte transexual askok ez dute horrela bizi ez dute hain erraza. Bai, hasiera batean ni txikian nintzenean Krisaliz izeneko elkarte batean sartutan nengoen, orain naizen izeneko batean nago. Eta, elkarte horretan, Madrilen batzuetan elkartzen ginen, hau elkarte estatal bat zen, eta familia pila bat, ez, nerabe transexualak zituztenak eta barrekoak. Eta hori ikusi nuen lehen aldiz, ez, burbuil baten barruan bizi nintzela, zen ikusten nuen horrelako historia gogorrak eta bullying kasu ikaragarriak eta horrelakoak, eta noski, ez da nire errua izan, baino kasu honetan eta momentu hartan nik gaizki sentitzen nintzen, hau da
pertsona guzti hauentzan bizitza nahiko gorra izan da, ez? Eta niretzat ez. Eta orduan, gaizki sentitzen zinen, errudun sentitzen zinen, bai, errudun. Ongi zeundelako. Bai, ni ongi eta haiek ez. Baina, bueno, baita ni bezalako bizitza izan duten beste hainbat zeuden, baina ez zen kasu ohikoa izaten zoritzarrez. Beraz, ohikoena da gaizki pasatzea? Bai, oraindik gainera, bai. Bai, esaten da, aldatzen ari da baita ere, baina zoritzarrez oraindik bai. Eta gaur egun elkarteren batean zaudela esan duzu, ez? Bai, nahi zen orain. Horrek laguntzen dizu zuri ere, eta, bueno, suposatzen lagungarria izango dela. Bai, oso lagungarria izan zen, bai, hasieran krisaliz niretzat oso lagungarria izan zen. Orain nahi zen, handiago hartu nau ez, baino bai txikientzat oso lagungarria izango dela. Hau da, nahiko elkarte berria da, hemen Euskal Herrian, Euskal Herri mailan eta baino txikientzat oso lagungarria izango da eta ziur nago gainera. Eta, bueno, dokumentalean agertzen den beste gauza bat da, orain zu, orain dela pare bat urte zure erosotasun ere mutik atera eta institutura jantzinela batxilergoa egitera, ez? Bai. Nola izan zen urrats hori? Jendeak esaten zidan ea beldurra sentitzen nuela, baina ez nuen beldurra handirik sentitzen. Hau da, nik banekien, nahiko nire babesgunean eukanez, uarte dela eta inguruko zonaldeak eta nire familiarekin, lagunekin, ezagunekin, baina hala ere ez neukan beldurrandirik eta ez dut izan noski nire klasekideak, bertako klasekideak oso onak izan dira, primeran ulertu dute, batzuk ja bazekiten, ezagutzen zuten kasua eta barrekoa. Eta ongi, baino orain beldurrandia daukat, ez? Orain atera behar naizela ja hemendik. Izan ere orain unibertsitatera zoaz, ez? Bai. Nora joango zara? Madrila joan behar naiz, eta horregatik beldurrandiagoa daukat, ez oso handia, baino bai pixkat handiagoa, nahiko aldaketa handia da, oso hiri handi batera, eta orain noski mota askotako jendea dago, eta ez dakizu nola hartu behar duten hau ez. Baina bueno. Eta ze ikasiko duzu, Madrilen? Zinema. Zinema? Zuzendari, ni zinema zuzendaria izan nahi dut, eta hori ikastea espero dut. Eta bueno. Izan orain batxilergoa alaitzen egin duzu, batxilergo eszenikoa. Eszenikoa, bai. Eszenikoa gustuko dituzu. Bai, artearen mundua pila gustatu zait txikitatik gainera, hori antzestea, baita hori grabatzea eta barrekoak. Eta baita ere marraztea. Baina, azkenean zinemaren mundua hartu nau eta joan behar naiz. Eta kamararen atzetik egotea. Bai, kamararen atzetik. Helburua. Bai. Eta esango zenuke antzerkiaren munduan ibili izanak eta holakoak lagungarriak izan direla gerozu gauza guzti hauek adierazteko orduan. Bai, asko gainera, noski antzerkiak azkenean espresibitatea eta guztia asko lagundu egin dit lotxak kentzeko orduan eta asko bai. Beraz, zure inguruaren erosotasuna lagungarria izan den moduan, zure berezko izaera ere lagungarria izan da. Bai, guztia lagungarria izan da niretzat, baino hori, guztia izan da horregatik. Esaten dut beti, nahiko erraz izan dudala. Noski batak besteari eraikin. Bai. Osongi. Eta, orain jada heldua zara, 19 urte dituzu, urte batzuk pasa dira ja prozesua guztia hasitzenetik. Orain nola begiratzen diozu horri, nola lagurtuko zenuke bizitakoa? Begira, ni beti, prozesu bezala ezagutzen dut, baino ez da niretzako prozesu bat. Hau da, ni neska bat nintzen eta neska bat naiz, noski. Edo trantzizio edo prozesu hori nik uste dut jendearentzat dela, ez? Jendeak pasaginda modu batetik ikustera, beste modu batera ikustera, ez nire izaera guztia. Orduan ni beti esaten dut trantzizio hori edo prozesu hori jendearentzat da, ez kanpokoentzat batez ere. Eta adin nagusitasunarekin suposatzen dut urrats bat gehiago egingo zenuela dela nortasunagiri aldatzea, ez? Ze nola da hori, nola? Bai, nortasunagirian, nila Mikele izena neukan, ze, 15 urte nituenean gutxi gora bera edo 14, prozesu bat hartu genuen, gaztelania zeitzen dela cambio de nombre por uso habitual, eta horrekin behintzat izena aldatu nuen, baiz. Baina orain, 18 urte bete nituenean ja, hasi nuen
nortasun agiri aldatzeko prozesua, batez ere sexu deituran, eta orain ja aldatu egin dut, eta, bueno, F jartzen du, ez, de femenino. Azkenean gauza simboliko eta txiki bat da, baina, bueno, garrantzia duele bai, ez? Ez gainera, erakusten nuenean jendea, bueno, M jartzen zuen, eta pentsatzen duen mujer zela, claro. Pues, no. Ja, azkenean, bueno, jendea ez da asko fijatzen ez alakoetan ere. Baina, bueno, suposatzen pertsonalki, ba, bueno, urratxo bat gehiago. Eta, simbolo txiki bat da, eta, bueno, lorpen bat. Eta, bueno, aipatu dugu hori zuretzat trantsito hau ez dela hainbeste prozesu bat izan, baina, bueno, gauzak aldatuz joan direla azken urte hauetan, zer ikasi duzu pertsonalki honetaz guztiaz? Ba, bueno, ni beti esaten dut, transexualitatea eta horrelako esperientzia bat bizitzea hainbat gauza erakutsi dela. Lehenengoa, errespetua, funtseskoa dela, hau da, bizitzaren funtsesko euskarria errespetua da, guztiok ongi bizializateko, harmonia oso batean, niretzat, eta gero baita jendearen pentsamoldeak ere pizkat ulertzea, ez? Ez bakarrik nire pentsamoldea, baita igual nirekin zer ikusikrik ez duen pentsamolde bat, pizkat bere larruan jartzea ere. Hala ere, oraindik ikasten jarraituko duzu, ez? Bai, noski, oraindik asko falta zait. Azkenean prozesu oso bat da. Bai, eta bizitza osoan zehar dago. Eta zoriontsu zarela esan dugu. Bai, noski. Baina esan dugu ere gazte transexual guztientzat ez dela hain erreza izaten. Zer esango zenieke gazte horiei, ze gomendio emango zenieke? Jarraitzea, ez? Azkenean pena merezi du. Zure izaera, zure benetako izaera aldarrikatzea, eta gogorra izan alda, noski, ni zer esan behar diet, ez? Baino pena merezi du. Azkenean hori pasa egiten dela. Oso ongi. Bueno, Mikele, mila esker gauza guztia gurekin partekatzeagatik, baina maitu baina lehen, konta iguzu noiz ikusi izango dugu Mikele dokumentala gure etxean edo proiektaturik. Ez dago oso ziur oraindik, zen oraindik festival batzuetan proiektatu egin behar da, baino bai, uste dut urte honetan edo urrengoan, ja guztiok izateko aukera izango dugula gainera, eta gainera baita hezkuntza arloan mugitu egingo dela baita badakit. Erabiliko dute. Bai, hori, jendea informazioa eukitzeko eta barrekoak. Eta okerez banago dokumentala zure herrian proiektatu zuten. Bai, uarten, bai. Hori izan zen lehenbiziko orkezpena, lehenbiziko... Bai, izan zen, lehenengoa izan zen noskin ere ekineren unibertsitatean, Bartzelonan, eta gero uarten bai. Eta nola izan zen hori zuretzat? Oso polita bai, gainera oso elkartasun giro handia zegoen, eta oso polita izan zen. Eta beraz pozik zaude dokumental batean zure esperientzia zabalduko delako? Bai, noski, lotxa ematen didan batzuetan arren, ez, baina oso pozik nago, bai. Oso ongi. Eskerrik asko benetan Mikele gaur niztasunaren inguruko irakaspen politau konpartitzeagatik. Azkenean zuen zuten, erreza da ulertzea norberaren nortasuna eta generoa norberak zehazten duela, ez? Ez gure genitalek horiek ez gaituztela zehazten. Ez, bat ez. Horrengora arte, Mikele, mila esker. Ez duei. 1, 2, 3, 4! Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.